Hortxe, danon, listo zazenien? Listo, ez da? Oso ondo. Egun onda, noi? Zelan ondo? Bueno, hemen bazazelako finalistak, irabazlik, ez? Lehiaketa baten parte hartu dozuelako. Liburu gaztea sari banaketiai, ongi etorri zen moten dutzuet, ni Aino Etxebarrianaz, eta gidari lanetan ebiliko naz, hemen zeuei, ilusiñoi errepartiuten, zelan ez, Bueno, hasi baino harina, esan biharra dakat, Galtzagorri elkartik eruten dauela udana, eta bai Bizkaiko Foru Aldundixak. Ze, bigarren edizinioide, Bizkaixan ospatzen dana, eta hori elitxake posible izango, Bizkaiko Foru Aldundixak ez baleuke, hau baimenduko, eta eskerrik asko beraz, Bizkaiko Foru Aldundiari, eta, representante modun, Nestor Atxikaien detorri de, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Zerbitzuko burua, mentxa horren da jarritxek, gero goko da bera, txalo bero albera, izatxikez, oso ondo. Gero bebai, dakagu bestetik Eider Eibar ilustratzaia, Galtzagorri elkarteko zuzendaritza batzordeko kide modun, eskerrik asko Eider. Gero gonbidatu berezisa beba dakaguz, baina hori jungo gaz ikusten. Eta, bebai eskerrak askuna zentroari, ze behatu zelako espazio politxe utzizkunez, gero zeuen book trailerrak ikusteko. Eta orain bai, Ixaztu bazta. Streaming bidez gabiltza hauen moten, nun dago kamera, hortxe usteot, ezta? Kastoletatik ikusten zabizen hoi, kaixo da noi, ezin izan zazen hoi etorri, kaixo da noi, eta espero, disfrutatzi, sari banaketa hau disfrutatzi. Zelago kurioso, ez? Zabiz, derrepente kamarari begira, gero zegoi begira, Orain bai, hasi egingo gaz. Zan biharra dakat, oso edizinoi arrakastatxu izan da, aurtengoa, zergatik Bizkaian, esan bezala, bigarren edizioa da, liburu gaztea, book trailer lehiaketa hau ospatzen dena, eta guztira, 105 book trailer aurkeztu dira, eta horren nahi dago esan, taldeka aurkeztu zaretenez, eta hori guztia, 1300 ikasle inguruk parte hartu dozuela, beraz, eskerrik asko zeu eta txalo bero bat zeuentzako bebai. Esan biharra dakat, lehiaketa hau egitearen helburua bebai dela zuek, azkanin gaztik izan da, badakazuela zuen irizpidea. Eta azkanin nien jozuela kriston lan politxak zezuek. Liburuk irakurri dozuez, badakizu urtero, bixaltzen dizela hemen, gomendio batzuk moten direzela ez, irakurtzeko liburu horiek, eta gero horren inguruko trailer bat, sinopsi bat, edo zuen iritzia emoteko liburu horien ingurun, zuek ere iritzia daukazuelako, eta hori oso garrantzitsu dela. Eta ez da nahi, albo batera utzi bez, ilustratzaik ze kriston lan etxen da, eta eiderpe ilustratzaik izan da, ez, zu badakizu hori zer dan. On bai, esango dotzuet. Epaimaiak aurten 3 sari emotea erabaki dabela, bale? Batetik, epaimaian sarixak izango diz. Ikastetxen kategorian, DBH bat eta 2 maien artean sari bat, bale? Hau da, DBH bat eta 2 kategorixan, sari bat. Gero, DBH 3 eta 4 mailan beste sari bat, eta gero, norbanakoen kategoriako parte hartzaia, 3. sarixa izango da. Pasan urtean hauetzan emon, aurten bai emongo da. Eta gero bestetik, publikoaren saria ere badagoela badakizuen. Bozka bidez erabaki dago, hau da zeuek erabaki dozuen, eta guztira, Bizkaia eta Gipuzkoa kontun hartute, 2054 boto jaso dira, eta horietatik 626 iritsi dira Bizkaitik, beraz, oso ondo! Klap, klap, klap. Orain bai, hasiko gaz, aurtengo liburu proposamenak zeintzuk izan dizen ikusten, ez? Hemen ikusten do, hori da, DBH bat eta 2 kategorian, Kukuaren kantua, eta ia guztia moztu eta itxatx daiteke. Gero, bestetik DBH 3 eta 4 kategorian, Joao eta nien naiz Mikel Laboa, bale? Orain, urtero bezala esan beharra dakat ezinbestekoen zerrenda ere egoten dela, bale? Eta batek be hartu dauela liburu hori, book trailerra osatzeko, horretxe diz hormak, oian nahi guaranena, urte bete itxasargian, eta Frankenstein efektua. Liburu guzti horiek, amitxe da zela be, bai? Eta behin hau argi utzita gero, publikoaren sarixaz, hasiko gaz. Ze hau, sari banaketa bat, eta besteran hemen roioten gaz, eta ez guz. Ordun, esan bezala, publikoaren saria boto bidez erabaki da, ikastetxe eta norbanakoen kategorian boto bana emateko aukerarekin, eta urten Bizkaia eta Gipuzkoan sari bana banatuko dugu. Ze pasan urtean saria bakarrik Gipuzkoara juntzan, aurten Bizkaia bebai. Ordun, ikus dezagun aurtengo sarituak.
Egia, martoketak egin zidan margolana. Ni beraren dantzari gogokana nintzela esaten zuen. Eta nirea ere, venga, goaz. Ez azter pentsatuko, gontzaketak lo egiteko beharrekoa daukazu. Ba, eskerrik asko. Aizo, zer izan lehiaketara? Zorte hon, irriketan dago. Bai. Lehen ikusi duzu, ez osatik puzi, lehen ditu dira batera dutzeko baina ez ziten atxun. Biatri mil bat lehen baina, hori barbaretxe lehiaketara. New Yorkeko bidaiaren irabazlea Inge Zubiaga izan da. Asko, Andrea. New Yorken. Welcome, Inge. Ongi etorri New Yorkera. Egun hartatik aurrera, inoiz ez nintzen berdina izan. Horietako egun batean, nire aukera perfektua zen, nire ametsa lortzeko. Eta eguna iritsi zen. Dantzari guztiak izugarriak izan dira. Baina New Yorkera joango den dantzaria Inge da! Eta hau nire historiaren hasiera besterik ez da. Bueno, benetan lan politxak. Eta sarixe motean, igoko da esenatokire Eider Eibar. Txalo, bero bat Eider. Eider esan dute modun ilustratzaile eta Galtzagorri elkarteko zuzendari ordezkari xelatxek etorri de. Beraz, publikoaren saria amentxe dago. Eta orain bai, 324 bozkekin Izarrak taldea izan da, publikoaren sarixe irabazira ben. Bizkaiko taldi, nun daude Izarrak? Amen, etorri ona! Bueno, Lurga Jazeik idatzi eta Unai Aranak ilustatu duen azken dantza New Yorken liburari buruzko book trailerra egin duten, Zornotzako Lauaxeta ikostolako taldea Helene Eskabel Guturbai, Mara Eskaltza Urtiaga, Aitana López de Vallejo Mateo eta Daniela Martín Álvarez. Bueno, irabazi dozuen escape room baterako pasea eta €1 bonua liburu eta diskotan gastatzeko.
Hemen dakazue, zeuen saritxu, eta zeuen diplomatxu. Eider, jongo zaz banatzen ez da matxi. Amen, nizuri pasaten, eta zurei pasaten. Amen. Bueno, neskak, emozionata. Bai, ez, biztuta dago. Bai. A ber, zuzelan deitzen za? Daniela. Daniela, kari, posik ez da. Bai. Zelako babesa lortu duzuen publikun aldetik, eta boskak eta hori dana ez da. Eskertzeko de, ze batzutan, sentituzen, matxatuak sentitu zaret ez da. Bai. Bai ez da. Eta oso lan politxe egin duzu, beraz, zorionak neskak. Orain bai argazkitxo bat atarako dugu, hortxe, Eider, zupini eurakin, hortxe argazkixe, hortxe. Ba, zorionak, eta gero bestetik Gipuzkoako irabazli, seguramente streaming bidez jarraitzen egongo zaretenok, bueno, zue jasoko dozu esarixe, Gipuzkun, bale? Gaur, Bizkaiko gabiz banatzen da. Bueno, eta Eider Eibarra ilustratzaik, zeurire hitze. Bai, eskerrik asko. Zorionak emon bitzuet, ze uste dut oso lan polita indozuela, eta ilustratzaile moduan eta galtza horriko ordezkari moduan esan biot, irakurtzaletasuna zabaltzen da, zuen lanakin, niri txintxago indoztazue, ia esan liburu hori irakurtzeko goa sartu jata. Eta uste dut, aipatzeko dela, guk marrazkilariok egin barri izaten dugu askotan testua eta irudian arteko dantza moduko bat, edo ez da erreza izaten bi gauza horiek lotzea. Nik uste duzuen lanean lotu duzu esela bi zazpi teknika, zazpi errekurtso desberdin. Bideoa, irudia, gero egin dozu esan paperezko estruktura guztiak, bueno, zoragarri. Lotu dozu edana era baten, niretzako oso ederra. Benetan, zorionak. Zorionak. Eta gero bestetik, nahi dut esan bai, epaimaiak esan dauela, epaimaiak nahiban, gauza bat jakitsi zuek. Zuen lana oso ondo dagola, book trailer bezala, hasiera baten gehiegi funtzionatzen ez badu ere, atzean lan handia dago. Bereziki nabarmentzekoak dira, paperarekin irudimentsiotan sortu dituzten marrazkiak eta musika ezberdinak, lokalizazioak edota atretzoa, Bai, asko kurrazue, beraz, zorionak, eta buelta zenke zeuen lekure. Eta zu gelditu hemen, Eider gelditu hemen, bale? Eta esan duten modun, bale? Gipuzkun, Aner Murillok, Andrea Castañok, Leire Burdelek, Irati Martinek eta Aiala Gabilanek osatutako talde eibartarreak lortu dauela, publikun sarixe, eta Donostian ospatuko da ekitaldi xan, jasoko da bela euren sarixe, eurape, azken dantza New Yorken liburan inguruko book trailerra egin baitute. Beraz, orain bai, epaimaiaren, sarira pasako gara, Eider amentxe geldituko da, gero jakingo duzu zergatik, bai, saria entregatu behar duelako, baina bai. Ikastetxen kategorian, esan bezala, epaimaiak bi sari nagusi hautatu ditu. DBH bat bi multzoko book trailerrik onenarentzat, eta DBH 3 lauko onenarentzat. Eta saria izango da, abentura txangoa eta 250 euroko bonua liburu eta diskotan gastatzeko. Ole! Bai. Eta hon ikusiko doguz, DBH bat eta bi multzoko sari nagusirako sailkatu direzen taldeak. Batetik, Behiakoak, Markinarrak, Ester Ferrer eta denbora ia guztia moztu eta itxatx daiteke liburuaren trailerrarekin. Gero bestetik, Kinder, Markinarrak bebai, Ester Ferrer eta denbora ia guztia moztu eta itxatx daiteke liburuaren trailerrarekin. Eta Txinkilimak, Markinarrak bebai. Ester Ferrer eta denbora ia guztia moztu eta itxatx daiteken liburuaren trailerrarekin. Orain, guazen bideok ikustea.
dena neurtu daiteke, ezta? Baina denbora neurtu daiteke? Denbora noz amaitzen da? Aulkiak aldira neurtu, gorputzak aldira neurtu, eta denbora? Zer doa lehenengo? Arrautza edo oiloa? Zergaitik pentsatzen dugu batzuetan denbora geldago edo azkarrago doala? Zer da denbora? Zerbait egin liteke geldiarazteko? Denbora. Zer da denbora? Bizitza osoa bere eskutik helduta, baina nork du eragin handiagoa? Berak edo nik? Tiempo, espacio y presencia. Leku guztietan bere bila, izarretan, erlojuetan, baita nire gorputzan ere, baina ez dut aurkitzen. Soñé que nadaba en un mar de números y Beti uste izan dugu denbora zenbakiekin neurtzen dela. Dena dira, segunduak, minutuak, orduak, baina ez altzen momentuekin neurtu beharko? aceptar todo lo que pasa mientras yo estoy haciendo la acción como formando parte de la acción. Azken batean, guk aldatzen dugu denbora, edo denborak aldatzen gaitugu. Ba, horretzek diz, finalistak, eta bere saria, Carmen Elbirak, Pamiela Argitaletxeko editoreak eman behar zuen, baina gaixori dago. Beraz, Carmen, badakigu, streaming bidez abizela jarraitzen. Animo, osatu, bale? Eta, beran ordez, sarixe emongo dau, Eider Aibarrek. Zergatik, liburu honek, lehen kuskusatzen egon gaz liburu hau, ia guztia moztu eta itxaz daiteke. Eta bereziki, ia Eider honengo zuz bizkat modelunak, bale? Ilustrazioi asko daukez. Eta Eider ilustratzaile danez, zan du, Eiderek entrega beharko dau, sarixe, ze badakazu zer esateko bebai liburu honen ingurun. Ez, batzutan, simpli iruditu arren, ez da hain simplea. Eta hau egiten gabiltzen bitxartin, da ez markinarrak oso urduri. Oso urduri, ez da? Bueno, zuek tranquil. Esan bezala. Ikusi dugu zirulanak. Eta DBH bat eta 2 multzoan, sari nagusia, hau da, 250 euroko bonua eta abentura txangoa lortuko daben taldide, Markina BHI ikastetxeko Txinkilimak taldi. Aintzane usan dizagak idatzi eta Aran Santa Marinak ilustratuko Ester Ferrer eta denbora ia guztia moztu eta itxatz daiteke liburuari buruz egin duten book trailerragatik. Beraz, igo esenatokira mesedez, Maren Armentia, Malen Ibarzabal, Naia Espilla eta Irati Ugaldea. Hemen mikrofonu eta hemen epaimaian sarixe, zeuentzako eta diplomatxuk, hemen eidertxu, bakixu. Ai, parkatu. Amen. Amen. Ai. Bueno, neskak zorixonak, Ai, egon, parkatu, eske, neuna bilamen mikrofonuaz. Zelan, pozik zase? Bai. Wow, bai. Egiz esan, danok aukeratu duzue liburu barriñan ingurunetxi, danok aukeratu zuen, bai, ez, denporin tik-tak, ez, bizkate, eta oso filosofo jarri zase danok. Bai, bueno, okorri dakune. Zer pentsan mondotzue liburu honek?
Bai, hasieran ez genuen oso ondo ulertu, baina bueno, oso sekurten dago. Irakasle lagundu dotzue, pixka liburu ulertzen? Bai. Bai, ez da. Ez que irakasli bezalako garrantzitsut izen txalo bero bat irakaslintzako. Hombre, bai, bai, bai. Bueno, asko disfruta zarixen, asko disfruta, abentura txangu, ze marabila bat izango da. Eta ederri pasako gotzatitzen, esan modun, ez? Lehen esan duen modun, liburu simpli dirudile, baina eurak beha hasieran ez ben ulertu, batzuan bizkat filosofia rollu dauke, zero bizkat zer pentsa emoten damen liburu hauek. Bai, ni pentsaten dut, simple emoten dau, grafikoki nahiko planoa dalako, kolasa eta erabiltzen dalako, eta emoten dauelako simple, baina bapez. Ganera, Ester Ferreren lanan oinarritzen da, gero, badauko bai, Aintzanen lana horren ganean, nik uste dut oso sakona dala, eduki pilo badeko zela, eta ez dela bat ere erreza. Orden merito handia deko zue, ulertzen, barneratzen eta gero zuenerara kontatzen. Hori da, gero zeuen iritzi emoten liburu honen ingurun, da bai zeuek eta bai finalista pe bai, beraz, txalo beroa zeuentzako be bai. Juntzen zeuen lekuren eskak, eskerrik asko zeuri behaider. Bueno, hemen ja, estanterixi dakau ja utzi gelditzen, Hemen ja, saririk ez da gelditzen kasi. Bueno, jarraitzuko dugu, zeon, DBH 3 eta 4 multzora pasako gara. Hau etxek izan diz, DBH 3 eta 4 multzoan, sailkatu direzen book trailerrak batetik irakurriz bizi Larramendi ikastolatik amentxeta zela, gure neskak Violet Parken bidetik liburaren book trailerrarekin, bestetik Lons San Nicolas ikastolatik Frankenstein efektua liburaren book trailerrarekin, eta gero bestetik Plati taldea San Nicolas ikastolatik bebai, Frankenstein efektua liburaren book trailerrarekin. Ikus ditzagun bideoak. Kasuan naiz, eta marzi urte nituen, baina lokizioneko emakumea eta inerotzeak arkitu nahiko behar. Zer dela eta gordetzen dituzu hildako emakumea eta inerotzeak? Zure aitak Violet ezagutzen zuen. Frankensteinen historioa? Ez du nire izena gogorritzen. Ez da gindor nezai. Ni nora, eta zu? Maximilian. Bagoaz aurrera, urte askotarako, Max. Zer da hau? Denboraren mugak gainditzen dituen amodiozko historioa. Frankenstein efektua. Ate bat. Bigarai desberdin. Nor da benetako monstrua?
Bueno. Ba, sari hau banatzeko, gonbidatuko dute zenatoki gainean, Nestor Atxikaiende, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Zerbitzuko burua, Nestor. Ongietorri. Bueno, sarixe banatzeko, hemen dakazu, batetik sobretsua, eta gero, horretxek, jungo gaz banatzen. Bueno, hemen dakau, sarixe banatu birda bena prest. Eta horrein bai, irabazlia zein dan esateko momentua iritsi da. DBH 3 multzoan, sari nagusia, San Nikolas ikastetxeko Lons taldearentzat da. Bai, zoriona, bueno. Junigotzen. Elia Barcelok idatzi eta Miren Agurmea bekitzulitako Frankenstein efektual liburari buruz egin duten book trailerragatik, Bueno, sarixe badakizue, elegante zelako elegantixita kasu, baina zenatoki gainere egotzeko, zorionak. Bai, nahi Izquierdo, Lur Landaluze, Ziratz, Aska, Zibar eta Oiane Ruiz. Nestorrek entregakotze hortxe. Ai, 250 euroko bonoa eta abentura txangoa zeuentzako. Bai, ontxe pasako dutzen mikrofonoa. Lehenik eta ben, nahi duzue jakitxa epaimaiak zer esan da ben, zeuen lanan ingurun. Ederki osatu dute gidoia eta karakterizazioa primerakoa da, hori egia da, zenupen edote komenta hori. Interpretazioak ere politak, aktore bezala behongi. Amua oso ongi botatzen dio balizko irakurleari eta gainera ofa hotxak esaniko esaldiak denboraren mugak gainditzen dituen amodiozko istorioa areta iradokigarriago egiten du. Liburuaren irakurketa lan osoa da, biribila, zorionak? Eskerrik asko. Bueno, neskak, zelan sentuten zase? Ba, oso ondo ze da, hemen gauden bigarren urtean, pasen urtean finalistak geratu ginen, baina ez genuen irabazi. Da, bueno, ondo. Eta urten, bai. Bueno, eta mezu bat daukagu ikastolan geratu denarentzat. Gure lanan parte hartu zuen lagun bat, baina sari banaketara ezin da etorri, orduan eskerrik asko Lidu Galde, gurekin lan egiteagatik, maite zaitugu. Ai, Lide, preciosa, muso handi bat. Ez dakize kamaradan, hori, hori. Baina streaming bidez dabiltzan ez jarraitzen, hortxe zuek agurtu. Ba, bueno, neskak, zorionak benetan. Oso lan politxe egin dozu, eta makillaje eta dana, eske, bueno, nik aluzina enjot, Eta, bueno, orain bai, Nestori pasako diotitza. Nahi bazu etorri honar dire, Nestor, zeuk ikusten dozu modun, Hortxe, perfecto. Ba, zorionak neskak, bai zu hori, bai parte hartan beste guztizeri bai. Bai. Guretzako placer bada bigarren urtez hau antolatzen laguntzea. Galtzagorri zorionak eta eskarrak antolatzearen. Eta anime gura zaitzuet bai zu, besteok, beste eskola batzutako edo beste institutu batzutako animetako parte hartu da gien. Markinara beti ondo etorria dire, baina beste leku batzutako ondo etorria dire. Bale? Mi esker danari eta zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeue hau posible egiteagatik, Nestor. Buelta zenke zure lekuren eskazue buelta intzenke zeuen lekutara. Eta hoi, askarin politxe da ez, ekimen hauek sustatzi eta Bizkaiko Foru Aldundiari eskerrik asko, zeue pari hauek litzakelako posible izango amentxe Bizkaixan behintzat. Eta kategoria honetan ez dugu bukatu, ze, bueno, naiz eta finalista modun ez dan suertatu talde bat, epaimaiak nahi dago, aipamen berezi bat egin, Jams taldeari. Arkaitzkanok, Unai Iturriagak eta Joseba Larretxek sortutako Ni enaiz Mikel Laboa komikiari buruzko book trailerra egin dute. Eta ikus dezagun. taldearentzako izena. Ez do Kamairu.
Bueno. Badiru denez, DBH 3 eta 4 multzoan, nivel oso handixe egon da urten, eta beatu hauek ez dize iritsi finalea, baina aipatzeko izan da euran lana, eta epaimaiak alaxe esan du. Iradokitzailea da, gehiegi kontatu gabe pistak ematen ditu, irakurtzeko gogoa pizten du, kamera mugimendu edarrak erabili dituzte, eta oso modu koherentean erabaki dute, noiz erabili plano zenitala, noiz xetasun planoa, irudi politak sortu dituzte egoera konkretuak errepresentatzeko. Oso polita, esaterako bombardaketa irudikatzeko modua, edo publiko gisa liburuko marrazkiak erabiltzea. Beraz, zorionak, eurebe, streaming bidez jarritze egongo dizela. Eta hon esan dauen modun, 3. sari bat banatu birdau, ze pasan urtean hauetzan egin, aurten bai. Ze kategoriatan, pertsona bakarra aurkeztuan kategoria honetan, norbanakoen kategorian, bale? Kontu de, pasan urtean, etzanela sari hau emon, ze, klaro, pertsona bakarra aurkeztu eran, ez? Baina aurten erabaki dute emotea, zergatik oso lan polita eginda belako. Jessicaren Itzala liburari buruzko book trailerra egindu irabazleak, eta ikus dezagun. Ezinezko da jakitea gure hitzek zer eragin duten pertsona batengan. Baina imaginatu daikegu. Barreek zer sentiarazten duten, edota mespretsuek sortzen dituzten sentsazio desberdin eta desatseginak. Eta imaginatu daiteke ere, hau dena, zelan bukatu daitekeen. Ez da, Jessica? Tira sari hau banatzera, nahi dut gonbidatu ezenatokire, Usoa Bizenbak Ibarra. Liburuaren itzultzaile, oso etorri honea, hementxe dakau, liburu, eta beronek itzulien jau. Eta hon bai, sarixen mongo gotzago, hortxe dakazule sarixen entregateko prest. Izaro Pagaldai Aburto, nuntzaude? Etorri honea. Bueno, zorionak Izaro. Zezan beharra dakate, pasadan urtin be, esan banatu, eta aurten bakarra aurkeztuarren erabaki dute emotea. Zelan sentiuten za? Ondo, posik. Posik, ez da? Superposik. Egiz esan oso politxe da egindozun lana. Euki mikrofonoa mesedez. Ze irakurriko dutut epaimaikidek esan da bena, bale? Epaimaiak honakoa esan du, oso simplea den arren, ongi aukeratu du zer azaldu nahi duen liburua ongi irakurtzen du eta amua botatzen dio irakurleari. Eta egiz eta ze oso simple ide, baina zelan adirazi duzun musiki, zelan aukeratu duzu musiki, zelan moztu duzu zen horretxek paperak eta transmitiozu tristezi, dana transmitiozu beraz, zorixonak, eta zure premisu den e-reader bat, eta blogger bat izateko set txikia, eta 150 euroko bonoan liburuta diskoetan gastatzeko. Beraz, txalo bero bat. Osea, honeaz, engozuz bideutan, bueno, bai, ez bideoak eta garbako dozu zure zetarekin, ez da? Bai. Jarraitu bideoak egiten, Vale. Hori da. Eta orain, bueno, hitza pasako diot, Usoa Bizenbaki. Eskerrik asko, niretzat plazer bada gaur hemen zuekin egotea, aitortu beharra daukat aluzinatuan nagoela benetan egin duzuen lanarekin, benetan, ze maila arro egoteko modukoa da, benetan, segi mesedez irakurtzen, irakurtzen duzuen horrekin gozatzen, eta aldela horren berri ematen. Eta, zuri Izaro, zorionak, bihotzez, niretzat liburu hau oso liburu, kutxuna da, liburu berezia delako, epaimaiak esan duen bezala,
itxura batean kontakizun xumea, simplea ematen du, baino mamitsua da, sakona gai potoloak jorratzen dira, eta lan bikaina egin duzu. Benetan, zorionak. Bai, eta zorionak Izaro, eta mesedez, birdau, Izaro moduko jente geisha urtxe balentixi, ausardixi dakarrenak bakarrik aurkezteko. Benetan, zorionak, beraz, disfruta zure zarixe, eta hartu zure leku bueltan, eta, bueno, usua, zeue, jarri zaitxez. Eta, bueno, baia sari guztik entregatu doguz, baina esan biharra dakat urrengo urtin be, Anima zatxeze, datorn urtin be parte hartzen, Venga, zergatik, bueno, oso ondo pasatzen dalako, gero danok etortzen zazeuna sari banaketa, eta zelako ondo pasatzen duen, eta gero danontzako dakauelako detaietxuk, gero amaieran finalista izan zazen hoi be, zeo zer banatuko zaizuelako. Bale, informazio guzti laster eukiko dozue irakurgai liburu gaztea webgunean, bale? Eta, bueno, alanda ben, baten nahi baldin badu, udan pixkat irakurtzen hasi erodana dala, amentxe daukazu ez, Uda honetako irakurgai izan leikezen sorta ederra, Archipelagoa, mundu apitatuta dago, baina antxe gabiltza oinez, Big A.B., Queen Kong, eta bar. Bueno, esan bezala. Honengo duguna da, finalistekin hasiko gara. Finalista suertatu zareten diploma bat jaso beharko dozuen, beraz, igo eszenatokira, argazki bat atako dugu. Nun daude finalistak? Venga, etorri honea. Bueno, finalistak eta irabazlea be, eta deno batea atako dugu argazkia. Oso ondo. Bueno, zorixonak, oso bideo politxak egin dozu ez danok ekiz esan. Total. Ui, hola. Pasa. Ui, pasa, ni bajango naz igual. A ber, ia, danok sartzen zazen, hortxe. Banu. Ni nun ipiniko naz, ni hortxe atzen. Listo. Hola, pues que zelako altu zase. Ja. Bueno, eskerrik asko parte hartzeagatik. Eta orain, zeintzuk izan zarete finalistak diploma banatu behar dugu. Nun daude finalistak? Amen. Zeu bai. Finalista zeintzuk izan diz? Zeu bixotza, zen gexa? Zuek, talde bardinek usaze. Zeuentzak orduan, oso ondo. Gexa falta diz? Talde bakotza diplomat. Bueno, a ber, taldeka banatuko gaz. Zein da talde bat? Izena dakarre. Ez que zelako lista zase, benetan, A ber, orduan, hasiko gaz banatzen elegantementin. Venga, A ber, epaimaiaren saria finalistak DBH 3, talau, irakurriz bizi taldea larramendi. Amen. Zorixonak. On. Epaimaiaren saria finalista DBH 1 eta 2, behiakoak, markina. Amen. Hola nobeto, ez da? Bueno. Eta epaimaiaren sarixe, finalista DBH 3 talau, plati taldea San Nikolas ikastolatik. Amen. Holan bai. Eta epaimaiaren saria finalista DBH 1 eta 2, Kinder. Amen. On bai. Listo. Eskerrik asko parte hartzearen, jarraitxu irakurten, jarraitxu book trailerrak etxen, eta datorren urtin ikusiko gualkar barriro, be? Eskerrik asko da noi. Mesedez. Listo, orain badakazue.
Eskuko mikrofonoa. Vale, bueno, badakizuen ez, San Nikolas ikastolakoak gara, eta igande honetan ibilaldia egingo dugu Algortan. Eta gonbidatzen zaituztegu, etortzea gure ibilaldira eta oso ondo pasatzera, bale? Eskerrik asko! Eskerrik asko!